Y el tercero sería adquirir competencias profesionales. Eta hirugarren izango litzateke, o a las tecnologías. Herrialde bakoitzeko teknologiak, teknologien lan metodoekin lotutako almenak eskuratzea. Cuando hablamos de movilidad transfronteriza de formadores. Mugaz gaindiko mugikortasuna sare garenean, trebatzaile eta tutoreentzako hauek dira lan alorrak. Lan metodoekin edo herrialde bakoitzeko teknologiekin lotutako eskualdeak eskumenak edo almenak lortzea, bigarren tokian, trebatzaileen trebakuntza bultzatzea eta mugikortasun erreferenteen mugaz gaindiko sare bat sortzea, oso garrantzitsua, eta bestalde, trebatzaileentzako mugaz gaindiko trebakuntza eskaintzea. Baliabide eta kartografien ardatzean, bestalde, badugu alor bat, eta da, Pirineoen mendilerroko eskalako kartografia bat sortzea mugikortasun ekintzak errazago egin daitezen. Mugaz gaindiko trebakuntzaren eskaintza, gazteentzako ostatu aukerak, eta bar, eta bar. Bestalde, mugaz gaindiko dismensio izango duen informazio bat edatzea, lanbide heziketaren inguruan, ala lankidetza efektiboa bultzatuz, eta erakundeen, agente ekonomikoen, eta barren arteko jardunbide egokiak gehiago trukatzeko. Ikasleen, mugaz gaindiko mugikortasunari dagokionez, emaitza izango litzateke, herrialdeetako teknologiekin lotutako lan metodoan inguruan almenak lortzea eta kultura irekienaren balio erantzia. Trebatzaile eta tutoren mugaz gaindiko mugikortasunari dagokionez, espero da onuradunen profesionalizazioa eta trebakuntza zentroen arteko lankidetza. Eta azkenik, enpresek gehiago parte hartzea lankidetza ekintzetan, ez zuen ere, bazkide diren administrazioek abian jartzen dituzten ekintzetan alegia. Horixe da dena. Web horri bat utziko dizuet, oraindik ere ez dago operatibo, baina espero dugu hemendik 15 egun barru edo hala martxan egongo dela. Hor jarriko ditugu era guztietako akzioak, dokumentuak eta era guztietako aukerak. Hor eskuragarri izango dira. Horrekoan era aipatzen genuen, ez zuen ere, zer esan nahi duen halako web horri bat edukitzea. Gu autobide bat eraikitzen ari gara, autobide, mugaz gaindiko autobide handi bat. Gu ari gara Pirineoak lau bihurtzen, lauak dira orain Pirineoak guri esker. Orain behar duguna da autobide hori nolabait betetzea. Ez arazo ez, baina bai ibilgailuez. Automobilez, batzuk indartsuagoak izango dira, beste batzuk astunagoak, batzuk zama ugari izango dute, beste batzuk baliabide ugari, baina ibilgailu horiek alde batetik bestera ibili beharko dute, eta hala nahi dugu, guk gure artean elkarrekin komunikatzeko ditugun modu, hainbat eta hainbat modu horien bitartez, eta hori esker. Espero dugu portu horretara iritsi izango garela, gu atzera begirako ibilbide batez ari gara, baina oraindik ere aurrera begirako eta bide are luzeagoa gelditzen zaigu. Espero dut itzulerarik atzera biderik ez edukitzea prozesu honek, nik eskatzen dizuet parte hart dezazuen, elkar bila dezagun. Nola nahi ere, bazkide guztiok badugu unitate lokalizatu bat, une jakin batean, baldin badago adibidez, ezagutzen ez dugun espezialitate bat, edo enpresa multzo jakin bat egoten bada, internazionalizatuta dagoenez, une jakin batean behar bada, bertako profesionalak, edo ikastunak, edo ikasleak, beste herrialde batera bidaltzeko beharra izan dezakeena, horren alde borrokatu behar dugu. Ez nekan prestatuta, Pirineo lauen, metafora hori ez dut prestatuta, baina benetan, espero dut alde batetik bestera, igarba izango dira, inolako esirik gabe iritzi aparteko ideia dela, eta horren alde ari garan lanean, mila esker, zorionak denoi, eta dena ondo aterako dela espero dugu.